Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, egon harria saio berri batera, hirugarren denboraldikoa hau, badakizu ez dela lehen saioa, makinek emantziolako hasiera Zidarnaut proiektuaren bisitarekin, eta, bueno, makin kanpoko lanetan dabilen bitartean guk barruko lanei helduko diegu edo horiekin jarraituko dugu behintzat. Eta gaurkoan, aztegi bat dakarkigu Euskal Herriko lehenengo elkalabur edo atungorri aztegia, datozen asteetan itsasoratuko delako. Gipuzkoako Getarian jarriko dute, portutik 3,6 itsas milatara, 6 kilometro terli dira horiek, 50 metroko diametroa eta 40 metroko sakonera izango duten bikaiola izango dira, eta frogak ongi badoaz, ekainean 50 atungorri gizenduko dituzte bertan. Helburua 3-4 urtean 1000 tona pasatxo gizentzea da. Proiektuak Eusko Jaurlaritzak bultzatutakoa da, Gipuzkoak eta Bizkaiko kofradien oniritzia dauka, eta baita Zarauzko eta Getariako udalen oniritzia ere. Proiektua diseinatu eta eraikitzeko Itxas Balzego enpresa sortu dute, hitze egingo dugu enpresonen inguruan ere, eta bere 160%-aren jabetza Kataluniako Balzego enpresarena da, eta 30%-ekoa Aztirena. Gaiak badauka bere pisua, behar du bere tartea ere, eta horretarako gonbidatu dugu proiektu honek izan ditzaken inpaktuak aztertzeko Lorea Flores, Euskal Herriko edo Ego Euskal Herriko Greenpeaceko ordezkaria. Ongi etorri. Mi esker. Aipatuko dugu baita ere hitzaldi bat emango duzuela Leo Belaustegi eta biok Getarian azaroaren 14an, pixka gaia sakontzeko ere. Horren aurreko elkarrezketa izango da hau, pixka bat saiatuko gara gaia edo hortara ekartzen, eta lehenengo galdera behintzat, historikoki egalaburra kainabera bidez arrantzatua izan dela, eta orain inguratze sistema bidez, hori izan daiteke agian alde nabarmenetako bat, beste espezie batzuekin ere, hala egin izan dute. Bi eredu horien artean bidean bada zerbait galtzen denik, alegia kainabera zarrantzatu edo behin ja bilduta daudenak inguratzeak. Claro, bai, noski, azken finean kontuan hartu behar da, itxasa inguraketa teknika hori erabiltzen duten itxasontziak, ja normalean tamaina haundi xamar bat daukaten itxasontziak dira, orduan hortik bera dauden itxasontzi jikiagoak, edo batez ere artisau arrantzari lotutak daudenak, ez, kaina berakin arrantzatzen duten horiek, eskubidea galtzen dute, arrain mota hau arrantzatzeko, eta beraientzat kalte ekonomiko larria bada, ez? Eta kontuan hartu den ja sektore hau gainbera handi bat sufritzen ari dena, honek kalte gehiago mino ez dio ekartzen, ez? Eta gero, solastu gaitezke ere ingurumen inpaktuak ekartzen dituenak, baita janen dugun arrain horren kalitatea, ez? Ez da berdina selekzionatuz kainabera zarrantzatzen den hori, edo hori sare batean mota guztietako arraina galtzen dira, eta gero gainera, ez? Itxitagi zen du, horrek denak badauka eragina. Ingurumen inpaktuak aipatuta, ze ondorio izan ditzake batzuk esate aldera edo esanguratsuenak izan daitezkenak? Ugari dira, ez? Hasi gaitezke hori, gainustiak eta batetaz, ez? Aztegian egonen diren hegalabur hauek, bertze arrain batzuetaz, ez, berdelan gixako arrain batzuetaz elikatzen dira, horrun berdel horiek arrantzatu behar dira, egalaburroiei emateko, eta berdela berez gu elikatzeko ere balio du, orduan ez badago kompetentzia bikoitza nola baitere. Bertzeik solastu gaitezke kutsadura kimikoaz, bai sareetan, bai atun hoiek ongi mantentzeko, erabiliko direlako virusen aurkako osagaiak, antibiotikoak, ez kimiko haunitz, gero uretan barreiatzen direnak, eta inguruko biodibertsitateari eragin sakona eragiten dioten, ez? Horiek bertze. Aipatu dituzunetan behintzat, berlele zelikatuko direla eta alakoetan ateratzen da ia gaitzerli, pentsu bidez ere izan ziteken, edo imaginatu daiteke, arraioiek izango duten elikadura ez dela ian izango punta-puntakoa ere.
Bai, ez hori da, kaso honetan behintzat, bertze arrai batzuez elikatuko dire, haunitzetan egiten dena da, gainera horrek ere ekartzen dituna giza eskubideen urraketaz, haunitzetan Senegal inguruan arrantzatzen diren arrain batzuek pentsua egiteko erabiltzen dire, edo Ego Ameriketatik ekartzen den soja bera ere ez, eta hor izaten da, bueno, pentsu, bueno, mota guzitako pentsuak sortzen dituzten baita ere ez, urrunagoko ingurumen kalte, eta inkluso hori giza eskubideen urraketak. Bai, normalki kate luze baten ondorioak eta ez dela kausa bat eta ondorio bat, baizik eta ba, bueno, eragin ere mu asko izan ditzaken kate baten parte dela. Gero, kaiola batan jarriko dira eta normalki gaien esango dizut, lurreko ikuspegitik eta hitz egingo dizut eta ez nahiz oso abila itsas kontuetan, baina uretan, ulertu daitekeena itsasoko korronte eta gainerako ekosistema zabalagoa direnak, eta horiek kaioletan jartzeak, edo, hainbeste atun, edo, hainbeste izaki behintzat, leku itxi batean pilatzeak, horrek ze ondorio izan ditzake? Ba hori ez, lurrera baldin bagoaz, konparaketa ulergarriago bat bilatzera, nik uste dut gaur egun ja jendeak ezagutzen ditugu makroetxaldeak edo makrogranjak deitzen ditugun horiek, eta azken finean funtzionatzeko modua eta ondoriozko inpaktuak antzekoak dira azkenean, dire animali pila bat, izugarri pila bat toki itxi batean, eta horrek egiten du, ba, alde batetik, klar, beraiek itxita daude, hor akumulatuta, horren eritasunen bat sartzen baldin bada, erraix barreiatzen da, ez? Eta horregatik lehen aipatu ditudan antibiotiko horren erabilera, ba askoz beharrezkoago egiten da, eta gero bertzetik, ba, bai kontonetan lurrean erresago kudeatzen dira adibidez elikagaien hondakina, kasu honetan nola uretara botatzen den, dendena beti ez dute jaten eta ondora joaten da, ba, gorotz eta bertzolako hondakinekin, eta horrek egiten du ere inguruan eta batez ere itsasondoan materia organiko izugarri pila bat akumulatzea eta bueno, eutrofizazioa sortu, bueno, holako hortze. Ja, kontzentrazio oso handiten, ez? Desberdin izango litzakela, bestela ere gorotz horiek eta itsasoan barraiatzen dira, baina erabat deslokalizatuago eta dispersoago batean. Aipatu duzu antibiotikoen beharra izango dela, azken finean, bueno, makroetxaldeetan eta lurrekoetan ere ala gertatzen delako. Nola egingo da antibiotiko banaketa hori edo nola egin daiteke itsasokoan ze? Banaka-banaka atunak atera eta horiek tratatu edo? Ja, enaiz aditu honetan, eta ez dakit teknikoki nola iten inden den, baina pentsatzen dut logikoagoa dela edo etekin harriagoa uretara botatzea sustantzia hoiek banaka-banaka arrain guzti hoiei txerto bat edo pastilla bat ematea baino. Bai, banaka-banaka harrapatu egin beharko lituzketa. Bai. Bizkaiko eta Gipuzkoako ontziek, aipatu dugu sarreran ere, kuota moduko bat daukate, eta kuota osoa bideratuko omen da horretara, aztegi horretara. Gaur egun Bizkaiako eta Gipuzkoako ontziei dagokien hegalabor kuota, ba, guztia 1.100 tonakoa da, esan bezala, eta enpresa horri saltzen diote kofradiek. Han erabili dezan, ba, errentagarriago omentzaie horrela egitea, arrantzatu eta komertzializatzea baino. Horrek ere eragin soziala handi xamarra izango du. Bai, bueno, hor ere, bueno, nik ez dakita aitzongi nire lehorreko xamarra naiz, eta itxas kontuak ez ditu deti ongi kontrolatzen, eta kofradiek nola funtzionatzen duten, eta hor zea hotx nabarmentzen diren gehiago, ez dakit, ez? Baina, bueno, gu udaberrian aldera egon ginen artisago arrantzan ibiltzen diren arrantzale txikiago batzuekin, ez? Eta kontutan hartu behar da, asteko hauek ez dutela kuotarik lortzen, ez? Eta orrun txikien hauek gelditzen dire hortik, eta hegalabur kota. Hori da. Hegalaburra arrantzatzeko aukerarik ez dute. Eta, klaro, beraiek erraten zuten, beraientzat bai, osea, beraiek borrokan ari dira, ba, eskubide hori, hegalaburra arrantzatzeko eskubide izateko, ze beraientzat bai ekarpen ekonomiko agitz garrantzitsua da. Orduan, hori ikusitan nola banatzen den kuota, klaro, handienen gana joaten da, agian beraientzat errentagarria ez da izanen, baina txikien entzako eta justun desagertzeko zorian dagoen arrantza mota hori, justu dela, ba, ingurumen kalte gutxiago daukana, proportzionalki ba, lan postu gehien sortuko lukela, ze, bueno, hori ez, gero itxasontzia handiagoetan, ba,
ba, lurrean bezala, ez, teknifikatuagoa dago dena, orduan proportzionalki jende gutxiago behar duzu, ez, orduan ba, hori arrantza sektore jasangarriena dena, ez du eskubiderik hori arrantzatzeko, eta beraientzat ba, impactu agitzlarri bada. Bada, nola baiteko itxasoren privatizazio bat edo izan daitekena lako batetik kubota guztia bideratzea eta bestetik arrai kontzentrazio bat, ez? Ezagut horrela ulertu daitekena, agian. Ba, bueno, privatizazioa ulertzea da, bai, ukitzena da modu desberdinetan proiektu honekin, ez? Alde bat, bueno, privatizazioa edo, bueno, ez? Horrago desberdinkeria bat, ze, kasu honetan handienak ubesten ari dira, arrantzale txikienak kanpo uzten dira, eta arrantzale handienak horra dute nola baiteko aukera bat, beraien aktivitatea oraindik eta errentagarriago izatea, arrantzatzen duten egala urrori, ba, aztegi honetara saldu, eta bueno, errentagarritasun handiagoa ban gainera kontutan hartu behar da ustiategi edo, ez, bueno, zera, itxita egonen diren uretako makrotxalde horietan, horiek ere espazio handi bat okupatzen dute, eta okerrezpanago egonen dira zonalde baten, ez, lehori irakurri diot, ba, orain arte, baxurako arrantzale artisau batzuk, horra dibez, sardina eta bar, edo antxoa, arrantzatzen zuten, da, klar, orain kaiola erraldoi horiek egonen dire, eta zingo dira sartu, orduan alde horretik ere ematen da espazioaren privatizazio bat, orain arte denek erabiltzen zuten espazio bat, orain kaiola horiek okupatuko dute, eta enpresa horrek bakarrik izanen du espazio hori erabiltzeko aukera. Kuotaren kontuekin bestalde badago kontu bat, uste izateko da dena, kuotak egiten direla lekuan dagoen arrai kopuruaren eta populazioa bermatzearen arabera egindako kalkulo batekin. Baina kuota trafiko bat baldin badago eta kuotak salerosi baldin badaitezke, horrek logika hori hausten du pixka bat, ez? Lekuan dagoen arrai kopuru hori bermatzearekin ez dauka zerikusirik? Bai, bai, horrela da, ez? Teorian kuotak ezartzen dira, tokian tokiko arrain populazioa aztertuz, eta orduan horren arabera erabakitzen alda zenbat arrantzatzen alden, eta kuotak banatu egiten dira ba, kofradien artean, edo, bueno, egala burraren kasuan ere, ontzi bakoitzak, bueno, historikoki garatu dituen eskubide batzuen gatik, ba, ba ez, ematen zaie kuota bat zenbat arrantzatu dezakete. Nio, egia da, azken urteetan, kantauri itxasoan eman diren, kuota guzti hoiek saldu egin zaizkiola Mediterranea itsasoan aritzen den Balfego enpresa honi, ez? Orduan horrek sortu du behintzat Kantauri itsasoan hegalaburra ez dela arrantzatu. Eta pentsatzen dut, ez ditut datua, baina Mediterraneoan ba, presio handiago bat ezartzea, ez? Azkenean hemen arrantzatu behartzena, han arrantzatu baita. Eta zer da, Balfego honek Mediterranean sekulako arrakasta lortu dut, esan dutela ba, Euskal Herrian ez gara gutxiago izango eta hemen ere izango dugu. Urak ere desberdina dira, espezie berari arrantza emateko behintzat, ez da git. Hor badago beste arrazoiren bat izan daitekeena edo susma daitekeenik? Bai, guk badaukagu susmoak aldaketa klimatikoa eragiten hasi dela. Azken finean hori aldaketa klimatikoagatik itsasoko temperatura igotzen hasi da. Eta posible da Mediterranearrean, claro, igoera hau azkarrago ematen ari da, orrun ja da bertako arrain aztegietan eragina nabaritzen hasi izana, ez, eta beraien produkzioari lotutako datuak ba, ez zain onak izaten hasi izana, eta kontrara lehen Kantauri itsasoa etzen espezionentzat hainen erakargarria, ez zitzaion hain bertze gustatzen preziski urak hotzago zeudelako, baina berdin, ez, aldaketa klimatikoaren eraginez Kantauri itsasoa ere berotzen ari da, orduan hegalaburra ere hemen gustorago dago, eta itxura bada, ez? Balfego enpresak erran, bueno, Mediterraneoan ematen du, ba, jada eragina nabaritzen hasi garela, eta epe ertain luzera izan daiteke eraginak oraindik taukerrago izatea, ba, goazen saiatzera, ea, Kantauri itxasoan, ba, etorkizuneko aukera bat daukagu. Izenetik saiatu dira, eh? Itxas Balfego jarreta, eta ez dakite gertukoago egiteko, edo, bintzat hor badago manaiarren bat pentsatu duena. Bada beste kontu bat, bueno, ba, pentsa daitekena, ba, agian, aztegi hauen bidez, Euskal Herrian, arrai kontsumo hori mantendu daiteke, edo bintzat, egalabur hori Euskal Herrian jan ahal izango da, eta ez,
ba, Mediterranean aziko balitz, gero ez litzakelako Euskal Herria itzuliko, ez? Ba, hemen balin badago, hemen arrantzatu daitekelako eta hemen kontsumitu daitekelako. Logika horrekin bat dator? Ez zait iruditzen, zeren eta, bueno, datuek diotenan gatik, bueno, badaude ez, Espainiar estatuan hainbat egala urraztegia da, eta hau berri bat izan entzen, eta jakina dena da, egala urra bat ez ere esport, oza, euneko larogeita marretik gotxi Japonera eta antzeko herrialdetara hori, esportatzen dela. Beraz, hemen geratzen dena eta hemen konsumitzen denaren zatia aitzaigitz txikia da, eta gehiorra nuke gaina kontutan hartu behar dugu egala burra, egaluzea bezala ere luxuzko elikagai bat dela, eta beraz ez dagoela jende guztiaren esku, ez da igara sortzen proiektu bat sekulako ingurumen kalteak izan dituela eta sozialak ere bai, ez? Artisau arrantzari begiratzen badiogu, gutxi batzuentzako, bueno, batez ere esportatzeko eta, ez, persona aberatsenentzako edo elikagai izanen dena. Paralelismo batzuk ikusten dizkiote beste proiektu mota batzuekin ere. Hau oraingoz egala burrekin hasiko da. Eraman daiteke beste espezie mota batzuetara, estrapolagarria ikusten duzu, agian ez, agian bere kotizazioak eta arraiaren beraren neurriak ere eragina duka. Zaila erratea hori, guain hemen Euskal Herria nola itxasuan, hau da, ustul dena izanen dugula Espainiar estatuan, badira, batez ere gehien ekoizten dena, olako proiektuetan lupia da, ez? Eta gero baita ere urraburua, erregoia, bueno, badire hainbat ustiategi horrelakoak, espezie desberdinekin, eta hori erran bezala Espainiar estatuan, orain arte gehiena lupia dela ekoizten dena. Pentsatzut, orain Getarian hasi dire hor, ba hori, egalaburra garestia delako ez, eta ekarpen handiago izanen da, etorkizunean ikusiko dugu, ez aldaketa klimatikoak antzinera egiten jarraitzen badu, eta baldin badugu elikagaien ekoizpenerako eta konsumorako sistema bat zeintan, batez ere enpresen interes ekonomikoa besten diren, ba posible liteke bai, ez? Gerora etorkizunera holako proiektu gehiago, espezie ezberdinekin, batez ere hori, interes ekonomikoi lehentasuna ematen dietenak. Itxas Balfego proiektu hau Getarian kokatuko da, esan dugu itxas mila, 3,6 itxas milatara egongo dela, eta hor badago elkarte bat, 12.000 esaten duena, hor artisau arrantza bakarrek behartu beharko litzakela, kostaldeko lehenengo 12.000-etan. Hau ikusten da, mugara ez kostatik askoz gertuago jartzen dutela, alde horretatik, bertako arrantzaleekin edo artisau arrantzan dabiltzanekin eta harremanik baduzue, badukizue nola hartu duten berria edo? Bai, hori da, lehen aipatu dan bezala, ustut udaberri aldera elkartu ginen beraiekin, pixka jakiteko ba nola zeuden, zein ziren beraien arazo nagusienak, eskaera zituzten, pixko dere gure aldetik ez, zertan laguntzen algenien, eta bereen kezka handi bat, osea baziren bazituzten, ez? Bertze hainbat erranten bezala ba sektore hau aspaldian gainberan dago eta ja, bueno, ez, etorkizuna gorria dute. Eta baina bertze gauzen artean bai proiektu honi buruz solastu ziguten, ez? Erran duzun bezala alde batetik beraien aldarrioa da lehendabiziko 12.000-tan arrantza presioa jaustea eta batez ere hor bakarrik aritzea artisau moduan aritzen direnak, zeren eta hori teknika bueno, jasangarrienak edo kalte gutxien eragiten dituzten teknikak dira eta horrek eragingo zuen bertan dauden arren populazioen gaineko presioa izugarri jaistea, orrun lasaiago daudenez, errazago ugalduko lirateke, bueno, ez, lasaiago egonen ziren estresatu gabe eta lehendabiziko 12.000 hoiek nola baiteko erreserborio bat ezela osatuko zuten, gero hortik kanpo, joan entziren kanpora, ez, eta 12.000-tik kanpora ere arrantzatzen duten hoietik, hoientzat onura izan entzen, ez, azkenean populazioari hemen indartze uzten diogo, eta gero kanpora ateratzen diren, ba, kanpoan ere nabaritzen da eragina. Horrun, proiektu honekin,
segitzen da albidetzen, ba, ingurak eta arrain horrek suposatzen duen presio guzti hori, gehi gainera baditugu gokaioloiek, zein da dena gerran dugu, ingurumenean, kimikoki ez, kutsadura kimikoaren gatik, uraren ba, kalitatea guzti zaldatzen duten, eta horrek ba, nahi eta nahi ez eragiten dugu, bai berdelei, bai bertze intereseko, bueno, biodibertsitateari orokorrean, eta arrantzatzen diren arrainoiei partikularren, bai. Agertu diren datu guztiak eta ikusita eta beldurgarria delako puntu batean, eta ez egiten iraganeko nostalgiatik askatuta behintzat, baina makroetxaldea datozkigu lurrazaldean makroetxaldeak, uretan makroetxaldeak non nahi, eta dena oso kontzentratuta, dentsitate oso handian, hori gure bizi moduen zeren ondorio izan daiteke, edo nola iristen gara horrelako produkzio batetara? Nik erranen nuke gertatu dela batez ere azken urteetan elikadura eskubide bat izatetik merkatuko baliagai edo ez hori irabazi ekonomikoak ateratzeko produktu bat bezala landu dela, ez? Orduan ja gure elikadura sistemak ez dio hainbertze begiratzen ze kalitate dugun, ze elikadura kalitate dugun, eta elikadura hori sortzeko orduan, ze hori ez, impactua gutxitzeko, eta hobetsi dena da, ba hori, enpresen irabazi ekonomikoak, eta, klaro, enpresentzat zer da efizienteena, ba, denak toki berdina pilatuta izatea, horrela kontrol gehiago dute, hori baliabideak toki bakar batera ekarri behar dituzte, produkzio aldetik ez, ba hori da, ez beraiei, ekarpen handiena egiten diena batez ere ba ingurumen impactu eta bertzelako kontua ba kanpusten dituzte berdintzaia eta kalitatea gutxituta ere beraiek berdin saltzen dituzte euren proiektuak. Orrun hori da, ez? Nentzat batez ere da ze garrantzi emantzaion edo zer jarri den lehenago gure elikadura sistemaren garapenerako. Eta sozialki ere askotan arrantza aipatzen dela eta arrantzaleak etorri dena, baina bueno, hor bueltan esan duzun bezala sektore oso badago, beste langintza mordo bat daude eta hori dena teknifikatzeak, ba bueno, ekarri lezaken aldaketa esango du epel esan da behintzat. Ba, Loria Flores, eskerrik asko gurean izateagatik, hori taraziko dugu hilaren 14an Getarian duzuela solasaldia, Lego Belaustegi eta biek, gaurkoa entzun da, uste dute prest joango garela, eh? Eta galdera geixiago agian apuntaduta ere, mantxe ingo dugula topo eskarrik asko gurean izategatik. Bai, mi esker zuri. Eta zuei entzule, zer esango dizuegu, ba hauxe izan dela gaurko egonarria saioa, badakizue, denboraldi honetan ere, gaiak landuko ditugula plato barruan bezala, kanpoan. Eta saio guztiak izango dituzuela, bizibaratzea.eus eta harria.eus atarietan. Ongi izan, eta datorren erarte.